Kaixo entzule, nian hartzen naiz, kazetaritzako ikaslea, eta gaur Malenekin dago, kaixo Malen elkarrizketa bat egiteko, eta aurrera egingo dugu elkarrizketan. Bueno, Malen, nire lehengo galdera zuretzako da, zer egiten duzu zure denbora librean, Malen? Gehien bat nire lagunekin egon eta niri asko gustatzen zait futbola, eta talde batean jokatzen dut eta gehien bat entrenatzera joaten naiz eta batzutan gimnasiora. Ondo. Eta Malen, ze musika estilo duzu gustuko zu? Zein? Gehien bat dena gustatzen zait, denetariko estiloak, baina esango nizuke, igual popa gehien gustatzen zaidana da, eta orain nago entzuten Travis Scott eta holako. Eta musikaren bat edo abestiren bat, justo? Oso txarra naiz izenak gogoratzeko, baina ez dut. Ez da zer. Bueno, eta hurrengo galdera, Malen. Musikan egon gara hitz egiten orain pelikulen. Zein da zure pelikula gustupena? Edo zein motako pelikula ikusten dituzu, berkatu? Asko gustatzen zaizkit zientzia fikziozko filmak, eta esango nizuke Marveleko saga asko gustatzen zaidala, eta azkenengo pelikula orain zineman dagoena hori asko gustatu zait, eta esango nuke egin gustatu zaidana izan dela. Ondo. Eta gero, aparte, zeintzuk zira zure zaletasunak, zure bizitzan? Zaletasun asko ditut, baina esango nizuke kirola gehien egiten duana da eta gehien betetzen nagoena, orduan zaletasunetatik futbola edo kirolak orokorrean gauza asko eman dizkidalako. Eta orain galdera apur bat potentagoa, Malen. Munduko lekuren bat bizitatzea gustatuko litzaizuke? Bat, zehazki? Nik ez dute asko bidaiatu, baina, penintsulatik adibidez bakarrik Portugalera joan naiz, eta gustatuko litzaidake joatea Tailandara edo hortik, igual Asia eta horako. Oso polita lekuak bai. Eta gero galdera bat apur bat filosofikoa barkatu. Ametxeren bat duzu betitzeko? Eske galdera sakona eta orokorra da. Baina nik esango nuke, zuk esan duzun moduan, postasuna bilatzea egiten dudan gauza bakoitzarekin, adibidez lanean zoriontsu izatea, nire lagunekin ere zoriontsu izatea, eta gehien bat familiarekin. Nik uste familia dela garrantzitsuena, eta orokorrean postasuna eta ondo bizitzea, eta osasuna oso garrantzitsua da ere. Ondo. Eta gero holan jakiteko nire kuriositatea, zein da zure kolore gustokena, Malen? Hori da, beti izan da, txikitatik eta beti gustatu zait. Oso polita niretzako bai. Eta gero amaitzeko azken bi galderak, Malen. Ondo, posik zaude kazetaritza ikasten? Esango zenuke posik zaudela kazetaritza ikasten? Bai, orokorrean egiten ditugun gauzak edo irakasgaiak kazetaritzaren mundura begiratuz egokiak dira, eta bakit gustuko dudan karrera batetan nagoela, eta posik bat zaude, importanteena da. Eta amaitzeko, azken galdera, Malen, non ikusten duzu zure burua 10 urte barru? Galdera zaila, baina. Urte asko dira, baina nik esango nuke hedabide batean lan egiten, amestuz EITB-en edo La Sexta edo La SR irratira begiratzen badugu, eta horrelako hedabide handi batean. Hori izango ondo. Oso izan da, plazerra zurekin elkarrizketa egitea, eta gure egongo gara.